Bueno, nire etxea hasi izan Gerrostien bere konture bakarrik lehenengo. Beti danez, ez dakit, orduan ze motatako piesak ingo zitxun, baina bizagrak, baina ez dakit zenbat gauza handik esan izango, ez hauen ez materialik, ez bierrin jarraitzeko medizioan aldarrei zeuen, ez? Da, detaile bat zertu ezkeroekuen, materiala jiretako, junbierra ikusi ben, trintxereta, balen kaskilloek batza, gero, ane latosko zinez, funditute pizak egiteko. Hortik atabidea, zelako arrestasunek eguzan orduen bierri jarraitzeko. Zelako egoerea, ez da? Bai. Ez eben gauza hondikingo, baina orduen buruz da, ilusioez, da preminez, atzenin baurra jarraitzu ben zera.